Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaur, Alemanian bizi garen Espainiar askorentzat benetan garrantzitsua den gai bati helduko diogu. Espainiar Egoliarren Kontseilurako, hau da atzerrerako, 2026ko hauteskundei. Zehatzki, Berlingo konsulatuaren eremukoei. Prest zaudete, bagoazen harira. Begira, hau da gaurko gure ibilbide horia. Lehenik eta behin ikusiko dugu kontseilu honek nor ordezkatzen duen zehazki. Uste baino jende gehiago baita. Gero, zergatik den garrantzitsua ulertuko dugu. Zertarako balio duen. Jarraian, parte hartzeko baldintzak eta data klaberak aztertuko ditugu. Lauaren punktuan, bozkatzeko bi moduak alderatuko ditugu. Hautesontzia ala posta. Bosgarrenean, posta bidezko botoaren misioan murgilduko gara. Eta azkenik, parte hartzeak duen benetako eragina ez hitz egingo dugu. Eta hasteko, goazen zuzenean, zalantzarik handiena sortzen duen galdera hori argitzera. Askotan, Berlingo CRE izena entzutean, pentsa daiteke hau hiriburuan bizi direnentzako kontu bat dela bakarrik. Baina, eragiten aldizu Leipzig, Dresden edo Magdeburgen bizi bazara? Ba, erantzuna argia da, bai, eta asko gainera. Gako guztia zenbaki honetan dago. 5. Zer esan nahi du bost horrek? Ba, Berlingo zereak ez dula soilik hiriburua ordezkatzen, ez horixe. Alemaniako 5 estatu federatuetako Espainiar guztiak ordezkatzen ditu. Hau da, Berlin, Brandenburgo, Saxonia, Saxonia-Anhalt eta Turingia. Beraz, berdin dio Potsdamen, Erfurten edo Chemnitzen bizizaren, Berlingo konsulatuaren erroldan bazaude, hau zure kontseilua da. Oso ondo, orain badakigun nor ordezkatzen duen. Baina, goazen mamira, ze egiten du zehazki kontseju honek? Zertarako balio du? Azken finean, zergatik da garrantzitsua guretzat? Goazen bere eginkizuna ondo ulertzera. Definizio ofizialari reparatuz gero, argi geratzen da CREA ez dela edozein elkarte, sindikatu edo alderdi politiko. Legeak aitortutako organo aholku emaile ofizial bat da, eta bere funtzioa konsuletzearekin elkarlanean aritzea da. Baina tira, zer esan nahi du horrek praktikan? Guretzat, funtzean zerrea gure ahotsa da. Komunitatearen bozgorailu ofiziala konsulatuaren aurrean. 3 ardatz nagusi ditu. Batetik, izapideetan hobekuntzak proposatzea. Bestetik, komunitateak dituen arazo eta kezkak helaraztea. Eta azkenik, noski, egoiaren eskubide eta interesak defendatzea. Primeran, badakigu zer den eta zergatik asolatzaigun. Orain, galdera garrantzitsuena. Nola parte hartu dezakegu? Eta noiz, goazen data eta baldintza garrantzitsuenak ikustera. Hau funtzeskoa baita. Baldintzak egia esan nahiko simpleak dira. 2 gauza baino ez dituzu bete behar. Lehena, bozketa egunean adin nagusikoa izatea. Eta bigarrena, eta hau oso garrantzitsua da, zera erroldan behar bezala izena emanda egotea. Hau da, atzerrean bizi diren hautesleen erroldan. Eta hemen dator lehen data garrantzitsua. Kontuz, ziurtatu zure datuek erroldan ondo daudela, zure helbidea eta abar. Hori egiteko azken eguna 2025koen abenduaren 30 da. Data horretatik aurrera errolda itxi egiten da. Eta bozketa eguna bera? Apuntatu ondo agendan. 2026ko maiatzaren 6 izango da, osteguna. Egun horretan, hautesontziak Berlingo konsuletxean egongo dira irekita 9 orduz, zure botoa aurrez aurre emateko. Baina, Sakina, denok dakigu, zuetako asko eta asko ez zaretela Berlinen bizi, eta egun horretan bertaratzea ezinezko izan daiteke. Orduan, zer? Aukerarik gabe eratzen zara? Bada ez. Zorionez 2 bide ditugu bozkatzeko. Ikus ditzagun ondo, erabaki garrantzitsua baita. Taula honetan oso argi ikusten dira desberdintasunak. Alde batetik hautesontzian bozkatzeko nahikoa da Espainiako agiri original batekin konsulatura joatea maiatzaren 7an. Bestetik posta bidezko botoa eskatzeko ezinbestekoa da aldez aurretik eskaera bat egitea. Eta hemen kontuz oso puntu garrantzitsu bat. Erabaki hau atzera ezina da. Zer esan nahi du horrek? Posta bidezko botoa eskatzen baduzu, ezingo duzu gero iritziz aldatu eta hautesontzian bozkatu. Berlinetik kanpo bizi zareten ontzat, posta bidez bozkatzea da ziurrenik aukerarik erosoena. Baina, erne, hau ez da gutun arrunt bat bidaltzea bezalakoa. Erlotxuaren aurkako lasterketa bat da eta denbora ondo kudeatu behar da. Pentsa ezazue zuen botoak
3 bidaia egin behar dituela. Bai, 3. Lehenengo bidaia, zuk eskaera konsuletxera bidaltzen duzu. Bigarren bidaia, konsulatuak hauteskunde dokumentazioa zure etxera bidaltzen dizu. Eta 3. bidaia, zuk zure botoa berriro konsuletxera bidaltzen duzu. Bidaia bakoitzak bere denbora behar du. Eta berriro diot, hau da gogoratu beharreko gauzarik garrantzitsuena mesedez. Posta bidez bozkatzea aukeratzen baduzu ez dago atzera boltarik. Zure azkara egiten duzun momentutik zure botoa iritsi behar da. Garaiz iristen ez bada, aukera galtzen da. Ezin zara konsulatura joan esanez, aizu, nire botoa ez da iritsi, hemen bozkatuko dut, ezinezkoa da. Orduan, nola kudeatu denbora ondo? Begira, data ofizial bat dago, eskaera iristeko maiatzaren 5, baina data hori oso arriskutsua da, oso justua. Zergatik, pentsa gero dokumentazioak zuregana iritsi behar diela eta zuk berriro bidali. Beraz, gomendioa argia da, zure eskaera aprilaren 25 baino lehen bidaltzea da egokiena lasai ibiltzeko. Eta hemen dator posta bidezko boteoaren urrezko araua. Apuntatu ondo hau, Berdin dio sigiluak zer data duen. Ez du ezertarako balio maiatzaren 6an bidali baduzu. Kontatzen duen gauza bakarra da, zure gutuna zala, zure botoarekin, noiz iristen den fisikoki konsulatura. Hautezontziak itxi baino lehen iritsi behar da. Bueno, zehetasun praktiko guztiak ikusita, goazen pausatzera une batez, eta pentsatzera zer gaiten hain garrantzitsua hau guztia. Zeren azken finean, boto bakoitzak komunitate osoan du eragina. Azkenean, araudiak berak dioen bezala, kontseiluaren funtzioa ez da besterik demarkatzeko Espainiar egoilar guztiak zaintzea baino. Helburuari indartzeko modurik onena parte hartzea da, kontseilu sendo eta adierazgarri bat izatea. Beraz, informazio guztia mahai gainean duzula. Badakizu zer den, zergatik den garrantzitsua eta nola parte hartu. Orain, erabakia zurea da. 2026ko maiatzaren 7an, Kontseilu hori osatuko duten ahotsak, gure komunitatea ordezkatuko dutenak, zeintzuk izatea nahi duzu. Zure esku dago.